Poliziako Jakintza ikastolako 4A gelako ikasleak gara, eta orain zuekin iraitz aterako da. Orain Andreak Beasaingo informazioaren berri emango dizue. Beasain 12.986 biztanlez osatuta dago, eta 28 kilometro karratu ditu. Igartzaldean gauza asko dare, skateparkea, museoa eta gauza gehiago ere. Ataun herri politxea da eta Goierriko herri luzena da. Arama Gipuzkoako herri txiki bat da. Bere Goierriko eskualdean kokatua dago eta bere mugakideak Ordizi, Altzaga, Itsasondo eta Zaldibia dira. Bi ibai garrantzitsu ditu, Oria eta Mundarain. 1945 urtetik aurrera herri independentea da. San Martin parrokian da herriari nortasuna ematen diona.